Guazen Josu. Ea berotzen garen. Bai, pero... Nik nago. Bueno, gaur, a ber, ze prestatu behar dugu. Gaur dugu, idi guztana. Bai, idi guztana. Baina ingouna da, bueno, ipiniko dugu, bueno, beti antzerako samar, baina gero ingotena da, azurra kendu, desmigatu, eta presentatuko dut, holan dana nahaztuta, eta azurri gabe. Bueno, niri, gero, lehenengo gauza, adierazgarri iruditzen zaitena da, idiaren buztara, bueno, zelako lodiera daukanaz. Bai, eta gainera gogorra da, lehenengotikan egosteko, baina gero da oso samurra. Oso samurra. Orduan, hemen daukoz... Bueno, honen jatorria berez ez da, ez omendu oso fina, baina orain jatetxe honetan egiten da, baina leheno zan, jaten zan, zan jaki bat denena edo, ez? Baina orain bai daukala fama ona eta... Segun ze formato ipintzen dozu, ipinileke pizkat finaua, ez? Nik engo detena da, desmigatu, eta gero atako dut platera holan kompakto bezala, ez? Eta gero ingo diu patata txiki batzuk. Panadera nola patata? Ez, panadera, ez, holan gratinatuta erreta bezala sartainan ingo dut. Orduan, ekarri dut apio pizkat. Begira, apioa. Bai, apio. Apioa ez dugu eukitzen, ez da Euskal Herriko sukalde askotan egoten den barazkia. Apioa noiz erabitzez, zer noiz erabitzez? Baina, bueno, olako saltzaketa egiteko... Bai, zapore asko dauka, porruak baino gehiago. Gogorragoa da. Gogorra, baina, bueno, ematen dio bere toke, bere ikutua ez da. okalaketa egiteko, eta, bai. Bueno, gogoratu, Ensaladan, bai, batzu, baina, bueno, hemen ez dago hainbesteko itxura. Ez dago hainbesteko itxura egia da, nik hori ere bai. Hau da, Tailandia galdean erabiltzen da. Bai, bueno, oin Europaldean bai, hasi da. Bai. Bueno, entzaladan egia da, gogorregia dela agian, baina gogoratu etxean, bai, esan dezu bezala, aragian zako, aragi saltzen zako, eta hori apioa beraz. Gero porrua ekarri dut, azenajua, tipula eta batxuia, ez da? Bai, orduan ingo una da... Pixka daukagu, irina zatarako. Bueno, pizkat bustena pasatu ingo dut, pizkat. Orduan, oin lehenengo ingo una da, olilua, pini, berotzen. Bale, gero gaur ingo dituguna da, zure argazki batzuk errepasatu. Bai. Bueno, zure biografia luzea da, o luze baina esperientzia ondikoa, ez da? Eta orduan nik hementxe dauzkat argazki batzuk zure bizitzakoak. Hasiko naiz argazki zaharrenetatik, behi argazki hau izugarri guztia zait, zintza, txikiena, ezkerreko hau. Bai, txikiena, bai, txikiena. Zein dira hauek? Hau da? Bueno, Aitona? Ez, morroia. Etxea morroia ukitzen duten, Etxea morroia. Bueno, hori ohitura da, Euskal Herriko baserrietan, ez da? Gero anaia. Orduan hau da Belaustegiko baserrian, berez, ez? Etxean. Etxean, txikitan, ez da? Bai. Begira hementxe, hemen denok... Hemen dana festan. Hementxe komunileko argazkiak, baina ze, kortia, hilia eta dena. Etxean egin da gainera. Amonak itizuen. Nere gurasoak, nere aitak dauka argazki bat bere anaiekin komunionak, denak batean, naiz adin desberdina eukin, oletzen diruik etxen. Bueno. Ez, holako argazki bat oso polita dauka nere aitak, hiru anaia gebena, eta noski, leheno komunio egitezan, altzanean, ez da, eta denak bate egite bazian, hobeto. Gero, dauzkagu beste batzuk hemen. Bai, bueno, daukat erretatu pila batzuk, Bai, hau ere asko uste zait. Bai, bueno, hor... Hau izen dira. Nere arrebakin, nere izeba, beste lagun batzuk, eta anaia arrebak. Eta hau non da? Ba, hori da... Belaustegin? Bai, daukoun aska. Askan onduan? Askan onduan, bai. Begira. Askan onduan. Eta hau da ikasten? Zu ikasten honaz? Bai. Ikasle hona? Bueno, oso ona ez. Biurri ere ez, Hau da, bueno... Jarraitu, zuriak. Bai, niemen liau iten ez. Lehenengo, bueno, han San Miguelen zauen eskola, nio nitzenan, San Miguelen bat zen eskola? Bai, baina 7 urte arte, gero ja, jungazen dana kalera. Bai, lehenengo... Denak elgoi barra, bera. Bai, gero bai. Ta juna etorri gora eta bera eta zepu? Bueno, autobusan. Autobusan zer dukaten? Orduan ere modernoa gazen. Bai. Bueno, porrua garbituko dut. Bueno, eta gero, beste programaren batean, ezagit gero hasti aukiko dugun, baina Josuk izugarrizko esperientzia pila daukat, hogan. Hemen daudere bai, bueno, jende ezagunarekin agazkiak, ez da? Bai, hau da toreroa da, ez da? Hau toreroa da, ez da? Fran Rivera. Fran Rivera, hori. Bai, eta bestia Kordobesa. Eta bestea da, hau da, nola da?
resinez. Resinez, ez da? Bai. Bai, bueno, eurokin egin dut, lan pare bat lan batzuk egin dut, eta orduen... Bai, zuko itu laukazu Bruselaseko merkatu batera joatea, ez da? Pizkat eurokin, bai. Eta gero New Yorkeko Euskal Herriko gastronomia aztera, ez? Bai. Eta hori da, hemengoa, argazkia, Aino Artetarekin. Aino Artetarekin. Zer moz Nueva Yorken? Oso ondo. Aste bat gutez aurtero, eh? Bueno, egun aspaldi ez naiz jun, baina egon naiz juten 11 urtean. Joder, ze ondo. Eta ze egite dituzu, errezetak aurkeztu eta horrela? Bai. Hauek? Hori Grezian. Hau Grezian. Bai. Oporretan. Nire laguna. Aguruna? Alex Mujika. Hori Madriden jatetxe ukina ben. Zein, porque, bueno, jatetxe aukizenun, zein, barrio de Asturiaseko auzokoa? Madrid de los Austrias. Hori, de los Asturias, ni Jesus. Madrid de los Austrias. Nun dago Madrid de los Austrias hori? Ba, hori dau, oso leku dotoria da, Plaza Mayor, Albuan, Calle Segovia. Baina hori da, ez da Museo Pradoren museoaren ezkerraldean? Ez. Nastuta. Mercado La Latina. Bai, hori bai. Orduan hor dau. Bueno, zentroan, ez da? Bai, zentroan. Eta hemengo hau? Hori da, bueno, nire laguna bizi Irizarren alaba eskola daukena Donostin. Ekarri ditenak Ilarran Lorak. Bera zan, bai. Eta hori da Belaustegin, ez da? Hori da ja Belaustegin, bai. Belaustegiko portxea, ez da? Portxea, bai. Jode, Belaustegin ere bai. Gero, gauza bat ere kuriosoa da, bueno, eta hemen gehiago dauzkagu. Bai. Garai bateko argazkiak, ze argazki polita. Jarraitu egin, oso. Bai. Hemen ni hasiko naiz, egon naiteke hitzein da. Zein da, Citroen, zetan, ZX, bai, CX. CX. Bai, CX. Jode, baina hau da, garai, laro gehiago ez? Orduen dori zan. Eta hilea hemen daukazure bai, guztiz 80eroa, ez da? Esatea, 80ero berdera esatea, laro gehiago makadakoa. Abida zure ama, ze guapa. Oso guapa da, bai. Gero, bueno, karo, erretatu hori daukat, emeretzi... Emeretzi urtekin edo, ez da? No, emeretzi o emezortzi o... Gutxi gora bera, ez? Bueno, zegari gara, hemen txeni ja, bakizu, argazkiekin egiten izena da... Orduan, egin ja, berdura daukat pikatuta, bai? Eta oinen biharret pizkat frijitu. Orduan hau piztuta dago? Orduan, hemen daukat, ikusi. Otako detona pizkat irina. Hau jasiko izut, ez? Hau hemen utziko dut. Otako dugu irina, pizkat. Gatza. Eta gero zera daukaten bost pimienta, niri gustatzen jatea pila bat, gero saltza pasateko eta hala. Orduan, beste hauek eragutxengo dugu, etxean. Ikusi dezaten. Hauek dira Josuren errezetaren basikoetako bat. Gero batzuetan, bueno, jende askok baita de, badao, pimienta beltza o zurila hautza, ez? Baina... Zuritzaizu gustatzen? Nahi dut hori. Bai. Eta zergaitik hori? Naturalagoa da eta gusto biogo ematen dira. Beraz, Josuren gonbidapenani berriz. Gomendioa da, pipermina izatea ez hautsagarena, baizik eta, bueno, borobila, naturalagoa dalako. Da naturalagoa. Eta zapore gehiago daukalako. Orduan, idibuztan nahi lehen egingo ezu gorritu. Bai. Ikin bat. Horien bihardet. Zeu zainona. Bai, ez da? Bai. Honek ere, grazia bastante samar soltatzen du, Beraz, hori gutxi. Zezan man nizun, eta Elgoibarren zezenen ohitura eta kultura, ez da? San Bartolome egunean, txiki egunean, egiten da sokamuturra, oso... Nik horren inguruan aritu nahi. Bueno, onja, gorritu da, bota behar deu koñaka, Bai, bota. Bajatu pizkat igual zua. Eta bota behar... Eta koñaka zagaiti botatzen diozu? Bueno, gero guztu ebateko. Eta oinen bihar detena da, ardua botako deu. Karri dut Riojako ardo bat. Zeza manizun, bagizu, nik, bueno, Elgoibarren lagunak eta badauzka, eta behin honitzan parrandan, abuztuaren 23-24an izaten da San Bartolome eguno. Bai. Eguna parranda, festak bintzat. 24 egunean. 24 egunez. Baina, kontu zibili bat da Elgoibarren, bueno, gau oso aritzen malin bazea parrandan bintzat, goizean sokamutu gare. Bai. Zer nahi gertatu zitzaidan, hola, parrandan, da bapaten, zezena atakoa da, zezena.
Eta parranda zauden leku berdinean atatzute zezen. Han diskoteka guaz aldia, Madalena. Erdi. Bueno, oinen behar deuna da, labara sartuko dugu. Ah? Bai, Bai? bai, eiteko, oinen behar dugu ordu bete holan. Bale, basartu ingo dugu ja. Bai. Eta gian, Euskal Herriari kontatuko diogu zer dan txiki eguna. Bai, Goi txiki barko eguna. txiki eguna. Bueno, txiki eguna da... Ohitura daukate ardoa botatzeko bata besteari edo. Bai, Zer da? ardoa, gero jaten da mahatza, eta... Zema denbora, Josu ordu bete eta... Bai, ordu bete... Eta zenbat gradutan? Bizitza pare bat ordu, Pare bat ordu zenbat gradutan? Oso berua. Eunda larogei Bai, eunda larogei. Eunda larogei gradutan. Egin da dago hau. Bai. Euki dugu bi ordutan, eta eunda larogei graduz. Behitu zelako pintura. Beira zeintxura daukan. Bai. Ederra benetan, mundiala. Oinen Aparta. bierdet... Kontuz berua data, Bai. Oinen bierdetena da, atara ingo dut, zatiak eta zuk zuban turnizakin eta gero pasatuko diezu txinuakin. Ados. Vale? Okun zuk ingo dezu hori ezur gabetu, ez da? Bai. Ezurrak kendu. Bai. Eta hori beti horrela egiten dezuzuk idi buztena ezurrak kendu, beti... Bueno, gelditzen da hobeto, beste ezta? era bat eta igual, bueno, finaua o... Hagola hemen, Bai, kontuz, bestela Ai, ama. pino lan pizkat, hola, eskina batean. Bai, nik ezagiten naizen gehiagin... Ui. Suabe. Bai, ez da... Bai, hor dauka hemen da, numero. Bai. Hola, goxo. Estozu askotan etxian egin, ez da? Ez da Oantxe josukin dit, fotoplast. Eta oinen behar dezuna da, behitu ni zelan hau desmigatzen, ikusi duzu? Dena. Erresa alda hori egitea? Bai, erresa. Erresa. Eta gero ipiniko dut, holan molde baten, eta ingo dena prensatu pizkat, eta gero zure saltza ipiniko dut. Hori ja ondo doin txinuan, pasatu. Eta txinoa zertarako erabiltzen zu jo? Bueno, gelditzeko finaua, zergatikan, zela daukan Baina itxura kontua da, ez da... Bai, baina barazkia zela dauka asala, o eukileke... Ados. Pizkadaletikan. Itxura da, ez, berez, ez da... Orduan, txinoan pasatzeko... Horrela, ez da? Bai. Orduan, ikusi duzu, eta ipiniko dugu oin, plater baten, karri platera, zuan. Plater bat nahi duzu? Bai. Plater txiki bat? Bai, ondila, pikari ondila. Txikitxo hau. Bai, momentzen. Oin momentuan ipiniko dut hemen, gero ipiniko dugu ondilaua, Bai. zergatik... Nik egingo etena da, hau bitartean ikusat, kutxarri lau lapurtuko Bai, izu horrekin dala. abetu hau. Eta hau erabiliko dut txinoa. Bai. Eta oinen gotena da, hau lagako dut, ezosteko, eta enbiar du patatak. Panadera patata dira? Ez, diaz holan gratinatuak bezala, Honek zenbat irauten du? Eta 5 minutu egongo naiz hemen honekin ez, ezta? Ez, Segituan pasatzen da. hori segituan egiten da. Eta txino hauek asko erabiltzen dituzu ezuek, jatetxetan, demora guztian zabete hauekin, ezta? Bai, pizkata ondilogak, baina bai. Azkenan Orduan. beti gustatzen zaizue saltsa garbiak izatea, Bai. ezta? Bai, eta, bueno, pizkat brilluakin, da... Brillo gehiago hartzen du, Bai. txinotik pasata? Ez, oinengo detena da, brillu bat hartzeko, lehenengo irakin egingo dut pizkat, eta gero, holan, gelditzen bada pizkat zuri zamarra, bueno, bada truko batzuk, egiteko. Ah, bai? Bai, zergatikan igual karameluakin, egin pizka karamelua laga erretzen, eta egiten da, holan, dauka izena salsa Paris. Eta orduan horrek ematen dio, ez dio ematen gustua, baina bai ematen dio kolorea. Orduan ikusi duzu, indut hemen patatak. Eta oin moztuko dut, pizkat. Aizu, eta gero, hor txiki eguna izaten duzu, ezta? San Bartolome jaietan, ezta? Hor, lero komentatu dugu nola ardoa botatzen diozuen bata besteari. Eta gero, mausitxa txarangaren atzetik, ez? Jendea joaten da Foru plazaraino, ezta? Hori da Elgoi barko ituretako bat. Eta gero bostak aldien, jendia, bueno, kuadrillatan laketa juten diaz,
bazkaltzera. Bazkaltzen da, aldi hona itema dau, kanpuan, egiten da, bazkei holan popularra, ez? Gero, elgoi bagen, nik gogoratzen nahi dene gazteago, hendik gaztea naiz baino, garaian, larun batetan izugarrizko parranda izan ere bai, Oraindik ere bai. Larun batak, ez da gizagaitik ohitura daude, baina jendea joaten da Bergara o ingurukoa, Ibarkoak, baina elgoi bagera. movida pila bat, Bai, ez da? Inaspaldian, bai. Parranda giroa badago elgoi bagen, Bai, badago. Eta etortzen da jendia... Kanpotik eta, inguruko herrietatik eta... Deitu holan hau egiten. Zergaitik jartzezu horrela? Bueno, holan, lora bat egiten dut. Orduan zein godeu noin... Oia, ez dala polita, baina begira, ze lora ederra egiten duen Doin sartu behar dutena da, laban sartu behar dut pizkat, lan gratinatzeko. Hau, labean? Bai, ontsa sartu behar dut. Sartu Sartuko deu, bost bat minutu, zergatik da oso fina. Hau asko gustatu zen, niri hau bai dala etxean apuntatzeko modukoa, Eta orduan, ja, saltza badauko. Patatak utzi ipiniko ditugu deu. fregitzen, pixka bat, eta gero sartu ditugu eltzea, ni berriz, labean. Oso ondo indozu, Bai, ez da hori bak. Bai. Oso. Eta hau egingo ezu, berotu pixka bat. Ikusi ezu, begira nola. Bai, hau ere, Begira nolako aldea, orain ze dizdiratxoa eta ze fina gelditzen dan, saltxa. Bale, baina oinen behar dut, pizkat, ilundu ingo dut, eta hoi templatu ingo deu, piniko deu plater baten. Ze dizdira eman diozuna. Ze gozua, Ze kolore polit. Eta hemen daukat ja bustena, oinen behar deuna da, labatikan patatak atara. Nik atako ditut. Bai. Kontuz, beru ongo da. Bai. Zertaina. Oso ondo. Begira nola gelditu dian, patata hauek. Lore patatak, ez da? Bai. Gure lore patatak. Eta oinen guna da, bitu, pizka berua da. Hartuko deu. Zer ingo dugu orain? Patatak jarriko izkiogu inguruan? Dekoratu ingo dut gainean. Ingo dut lan. Eta oinen behar dut, saltza pizkat botako dut. Saltza dizdiratxu hau goitik bota. Baina ze hona jozu. Ze usain daukan saltza. Botako dut patatak. Apurtu behar. Goian jartzen dizkiozu. Piniko dut lora lan. Baina zer da? Eta botako dut beste saltza pizkat. Mesedez, ikusazue artelan hau. Belaustegiko plater eder hau.